amaierara jarraipen zuzenekoa egingo dutzagu Durangoko azokeari, Durangon eta Durangaldean ibilteko asmoa daukagu. Egia esan asko eta asko izango dira gure gonbidatuak, eta urtemuga bat gogoratu gura dugu. Egia esan urtemuga bat barik bikotxa dela esateko moduan gara. Bizkaia Irratiak aurten 20 urte daukaz, beste hainbeste beteteko asmoz aurrera goaz, eta horrez ganera gogoratu gurako geunke Durangoko azokan 10 urte beteko ditugula. Nobedade moduen edo, ontzurengoak edo barrienak diren, hau honi biek, ariketa liburuek dire. Bata da laugarren mailarako pentsautako material bat, laugarren maila edo laugarren hizkuntza eskakizuna edo goi mailako, ipini dutzugu izuen burua be, goi mailako euskara ikasten ez dalako estuegi lotuten maila baterako, baina goi mailako eterako. Eta bestea da egako azterketak. Honik egako azterketak lehen hau beste batzuk argitaratuta, baina gu geureak iten dugu gore azterketak. Bairuteko horretarako almena.